Gu, Bergarak, komunidadiak eta energia berriztagarriak batzen gaitu. Berener, Bergarako energia komunitatea da, herritarrez osatu dugu komunitate hau eta kooperatiba hau, eragile askoren laguntzarekin batera, eta helburua du energia sortzea, energia berriztagarria sortzea, aro honetako erronka nagusietako bat dalako energia gure kaxa kudeatzea eta geuk erabakiak hartzea Bergaran bertan. Zergatik eta nola initzen bazkide Berenerren? Energia berriztagarriak erabilizaz, krisi ekologikoai aurre itxeko. Baliabide energetikoak danon eskura jartzeko, etxeko faktura murrizteko eta herritarron artean energian inguruan erabaki, pentsatu eta eraikitzeko. Eta bazkidetzai dagokionez, adinez nagusi dan edozein izan leike bazkide. Horretarako 100 euroko ekarpen bakarra egin behar dago. Pertsona juridikoek aldiz, denda edo elkartiek adibidez, 200 euroko ekarpen bakarra egin behar dabe. Hortik aurrera, urtean bazkide bakoitzak 20 euroko ekarpena egin beharko dabe, elkartean gastu arruntak kubritzeko. Berenerrek bere helburua betetzeko autokonsumo konpartituaren aldeko apustu egiten dau. Horretarako eguzki plaken 2 instalazio jarriko ditu martxan, bata San Martingo herri eskolan eta bestia Osintxuko etxe pribatu baten. Instalazio hauen onuradun izateko 2 baldintza bete biako die, bata Berenerreko bazkidea izatea eta bestia konsumo puntua zure etxea adibidez, instalazioetatik 2 kilometrotara egotia. Autokonsumo partekatua zer dan ulertzeko, demagun eraikin baten teiatuan eguzki panelak dauzkagula instalauta, baina bertan sortzen den energia berriztagarria ez dela eraikin horretan bakarrik erabiltzen, baizik eta inguruko etxe bizitza, denda, zein tabernetan be erabiltzen dela. Modu horretan, bertan sortutako energia berriztagarria hainbat erabiltzaileen artean partekatzen dugu, guztio jasotzen dugu zati bat, eta horri esker, sare elektrikotik gutxiago kontsumitzen dugu eta faktura elektrikoan aurrezten dugu. Instalazioetara batziak zedakarren hobeto ulertu daizuen 4 puntutan laburbilduko. Lehenengo eta behin, Berenerrek 0,5 kilowatioko paketiak eskainiko ditu. Eta instalakuntzak energia sortzen daben bitxartian, zuek dagokizuen energia konsumidal izango dozuen. Autokonsumitzen dozuen energia hori zuen fakturatik deskontau ingo da. Prezioai dagokionez, 0,5 kilowatioko paketiak 100 euroko koste aukiko dau. Eta urtero, 25 euroko kuota bat ordainduko da, mantenimentuko kostia kubritzeko. Hilabetean, bestelako kuotaik ordaindu barik, zuei dagokizuen energia konsumidal izango dozue. Kontsumitzen ez dozuen energia, sare elektrikora jungo da eta zuen merkaturatzaileak konpensazio bat ordainduko zue. Azkenik, ez daukazu etxean obraikin biharrik eta ez daukazu ezetan konpainia saldatu.